Ikusiko dugu orain nola jarri goitik beherako zerrendak. Beharbada batzuetan ikusi duzue kalkulo orri batean, zeldatxo batean agertzen dela hiruki txikitxo bat, eta hor sakatuz agertzen dira pikatzeko eta jartzeko datuak barruan. Guk egingo dugu notekin, eta egingo dugu baita ere, notekin, baina ondo jarriz eta nahiko eta gutxi eta bar. Hasteko ezabatuko ditut hemen dauden datuak, hobeto lan egiteko, eta orduan egingo dudana izango da, hartu non kokatu nahi dudan zerrenda hori. Nota guztietan jarri nahi badut, hartuko ditut nota guztiak. Eta orduan hartuko ditut datuak, eta datuen barruan, datuen balidazioa. Agertzen zait leihotxo bat, eta leihotxo horretan agertzen zait, eremua, hartu dudan eremua, eta irizpideak. Hemen irizpideetan, aldatu behar duguna da, barrutian oinarritu eta sortutako zerrenda. Hartuko dugu elementuen zerrenda. Hor sakatuz, elementuen zerrenda. Eta hemen jartzen du idatzi elementuak komaz bereizita. Nik jarri ahal ditut hor notak zerotik batetara. Orduan, joango naiz komaz bereizten nota guztiak. 7. Bai. Jarri ditut koma guztiak zerotik hamarretara eta koma batekin bereizita. Besterik ez. Ez dugu gehiagorik egin behar, gordeko dugu. Eta bitu hemen ja nola agertu den hiruki hori, eta sakatzen badugu hirukian, jarri ahal diogu zuzen-zuzen nota bakoitzari. Egin ahal dugu baita ere, eta egingo dugu hemen, nota osoa jarriko dugu, eta egingo dugu, ondo edo gutxi jarriz. Hartuko ditugu guztiak, berriro, egingo dugu datuak, datuen balidazioa, berriro hartuko dugu elementuen zerrenda, eta hemen idatziko ditugu zer jarriko dugun. Gutxi, koma, nahiko, ondo, oso, ondo, eta bikain. Ziurtatu koma dagoela guztien artean, eta orduan gordeko dugu. Eta hemen zeldatxo hauetan agertu zaigu ja zuzen-zuzen jartzeko nahi dugun nota bakoitzari. Beste aukera batzu daukagu, haien artean adibidez data. Suposatu jarri nahi duzuela data zeldatxo batean, idatziko dugu adibidez hemen data, ondoko zeldatxoan idazteko data bat. Berdin egingo dugu, hartuko dugu zeldatxo hori, datuak, datuen balidazioa, eta orain hartuko duguna izango da data. Data aukeratzen badugu, gordeko dugu, eta egiten badugu klik bikoitza zeldatxo horren gainean, agertuko zaigu egutegi bat, aukeratzeko data bat, eta hor bertan kokatzeko data hori. Gogoratu klik bikoitza egin behar dela. Badaude beste aukera batzuk, probatu ahal duzue zer gertatzen den bakoitza aplikatzean.